Zure osasunaz kezkatuta zaude, baina ez dakizu interneten aurkitzen duzun informazioa fidagarria den ala ez? Osasun Eskola Plus atarian, zeure burua nola zaindu ikasi dezakezu modu aktibo batean. Zeure burua zaintzeko behar dituzun ezagutzak aurkituko dituzu bertan. Zure osasuna ulertzen eta zentzudun erabakiak hartzen lagunduko dizu, eskaintzen duen informazio argi, erabilgarri eta eguneratuari esker. Gainera, bertako edukia osasun arloko profesionalek eta beste aditu batzuek sortu eta balioztatu dute. Osasun Eskola Plus, zure osasunarekin konektatzeko modu seguru eta pertsonalizatua da. Sakatu sartu botoian ikaskuntza intuitibo eta dinamiko bat egiteko, zeure ritmoan. Hainbat material eta ikastaro aurkituko duzu, eta nahi dituzunak baloratu eta gogoko gisa gorde ditzakezu. Gainera, Osakidetzako langileek edukiak proposatu aldizkizute ezagutzak eta trebetasunak zabaltze laguntzeko. Halakoak, Osasun Eskola Pluseko profil pribatuan aurkituko dituzu, bai nire preskripzioak deritzon atalean, eta bai osasun karpetako zainketak eta gomendioak atalean. Konektatu zure osasunarekin. Osasun Eskola Plus atarian.